Dauka curiosidad de un día, zeatik, ez, hain rodaje barrenean ikusten nuen Imanolen gan, begira da berezia zeukala zinearekiko, eta somatzen nuen planos, o sea, eta horrun hori deskubritzeko irrika daukat. Gure hori mori, gure begiei bezala gertatzen zaio, oitu egiten dela duntasunera. Behar bada zinea modu berezi batean ikusten duen zera pertsona bat edo bezala ba, definituko nizateke igual. Bai egia dela behar bada elkarrizketa gehiagirik ez duela, eta begiradaren garrantzia importantea dela pelikulo honetan talde hortatik, ba, irudiak importantzia asko duela, eta behar bada horrek ba, erakargarri bat dela ere ez. Nire ideia pixkat antzestilekin izan da, pelikulako beste elementu bat bezala integratzea. Osea, askotan ongi dago pelikulak izaten dira ba, antzezleen inguruan, pertsonaien inguruan, eta nien hala dira ere. Batzik anaiak besterik, baizik eta dago eta erretoria eta beste guztia. Baina gero, importantia da pelikulontan ba, naturaren ikusmira, animaliak, inguru giroa eta guzti horre sortzen duen unibertsua. Ordu, niretzat importantia da denak mail berdinean egotea. Lehenengo ensaiokin garbi guzten du, bai, nahi ditu dela personajea behar bada zieran katxapiruri gabekoak, espresio, momentuzko espresio hori gabekoa, baina ez da egia, porque espresioa beti dago nola baita eta nun nahi, ez da egite testuan hitz egiteko era, megiratzeko modelen edo egoteko era. Nire ez da gauza erradikala era bat, ze naturaltasun batean barnean daude, daude pixkat kontenituta, baina ez daude nola baita. Erabat apurtuak edo, ez? Niretzat importantea beti mantentzea linealtasun bat eta naturaltasun bat. Ben nik neuk, baina klabe harrapatu nuen ezkeroz, pues, zeharo entregatu nintzen zuzendariaren gana, zuzendariaren eta oso komodo sentitu nintzen, zatik ezen, bere espresioan ere ikusten nuen gustura zegoela haitzen egin nintzen lanarekin, eta bueno, gure begiradan nahiko konplizia baziran aurrera segitu ahal izateko gogo zindarrez iluzioz eta sinistuz lanean. Zaila egiten zait balantze bat egitea, ba, ze sensazio orokorre hartzen duten aktore guztia, ze azkenean hori beraien barneko zera bat da, beraiek barnetik sentitzen duten zera bat. Badakit ikusmina badagola, ze gauza erronka bat izan da askoentzat ere, ba, lan holako lan bat entzat, za, lan hori bueno, ba, aurre egitea. Kontutan euki publiko askotan ere ba, ez dela produktu konkretu batetik gintzatzen, ezakigu gure esan zerek erakartzen duen jendea ez. Nik uste horrek batean batek formula hori balaka, ba, ba, errazki egin ez dira produktu oso zehatzak. Talare egiten dira, baina gero hor proba dagoena da ez dela, ba, ez duela funtzionatzen. Batzuta ama beste eta denez, ni alde hortatik nik nahiago beti nire barnetik lan egin, eta aldik eta garden, aldik eta garbien influentziek gabe eta bate kanpoko eraginik gabe, ba, aldik eta obra edo lanik ba, jatorrena sortzeko, ez alde hortatik. Badago pixkat beldur, pixkat, ez ditut zertz esan ez, gala holako gala pixkat komi artean handia dena edo euskal zinemaren atolata. Behar bada pelikula honekin ba, nola baita sortu da holako pilota handi bat ez, pelikularen inguruan. Gari ongi dago pelikula ikusi nahi delako. Baina, bueno, bestalde ere, bueno, holako persona pila horri ba, bueno, guzti horri, ba, nola bait gustatzea, ba, imposiblia da, eta egia esan, zaila da publikoa bilatzea, sortzerako garaian, eta horregatik lehen esan dituen bezala, ba, sortzen da beti alik eta garbien, eta influentzi gabe, eta, bueno, ba,
gero bakoitzen filmeak bere bidea bilatuko du eta bere publikoa bilatuko du. Aurkitzen badu. Baina, ba ez, nahitazkoa da, ez, sensazio hori pixkat, ez, nola, zer gertatuko den edo, ze, erreakziokiko duen filmak edo, ez, nola, baina ikuste, ba, hor dagoela. Gauzei, diren bezala begiratu beharra zego, Pablo. Gizonak hori egiten ere ikasi behar di. Bazekiako gorra dela baina egin beharra zego. Beste erremediorik gabe, ikasi beharra zego. Bete behar hori zidaukak ikolain.